Bere tripulatzaile guztiak hiltzen utzi zituen heroi greziar bat. 10 urte behar izan zituena etxera itzultzeko, bi astetan itzuli zitekenean. Badakizuen horretaz ari naizen? Ulises, heroi greziarra ari naiz. Homero poeta klasikoaren Odisea liburuko protagonistaz. Bide honetan, literatura idatziaren jatorrera joango gara, gure literaturaren eta kultur pentsamentuaren oinarria ezarri zituen obrara. Troiako gerra amaiturik, bizirik irauzutenak etxera itzuli ziren. Ulises izan ezik. Ez baitzen jainkoin naia, ura bere etxera, Itaka uartera itzultzea. Alako obra bat ulertu ahal izateko, autorea ezagutzetik hasi beharko dugu, ez, Imanol? Bai, has gaitezen autorea ezagutzetik. Homero poeta greziar klasikoa izan zen, Odisea eta Iliada lan ezagunen egilea. Naiz eta bere egiletasuna zalantzan jartzen den askotan. Egi esan, ez dakigu ezer Homerori buruz, batzu diote itxua zela. Bestek poeta ibiltaria, emakumezkoa dela dioenik ere bada. Ez gara orain hor sartuko. Homerok, mende batzuk lehenago gertatutakoak ekarri zituen idatzira Odisean eta Iliadan. Iliadan, 10 urte iraun zituen gerra bat kontatzen da, Troiako gerraren gandik ezaguna da Iliada batez ere. Ulises, Odisea liburuko protagonista izan arren, Iliadan ere azaltzen da. Iliadan ez du protagonismo berezirik, gerlari bat da askoren artean, gudaburu bat. Hala ere, Iliadan ikusten da Ulises bera firakaitza dela. Adibidez, gau batean, eraso batean, lo dauden troiar pila akabatzen ditu. Odiseako kontakizuna gerra horren amaieran abiatuko da, Ulisesek bere etxera itzultzeko bidaia abiatzen duenean. 10 urte beharko ditu Itakara iristen, 10 urte zain dagoen bere emazte Peneloperengana heltzeko. 10 urte bi astetan egin zitekeen bidaia bat egiteko, ziurrenik Ulises greziar literatura osoko orientazio txarrena duen tipoa da. Penelopek eta Ulisesen seme Telemakok ez dakite Ulises bizirik dagoen. Gerratik bizirik ateratako beste gerlari guztiak etxeratu dira, baina bera ez. Eta emakumea zain eta zain. Homerok kontatzen digu, Ogigia izeneko irla batean dagoela Ulises, Kalipso izeneko ninfa batek atxilotua. Atxilotua edo, ninfa ezin ederragoa baita Kalipso Ulisesentzat eta ez daukagu oso garbi zenbateraino dagoen behartutan. Kontua da, bere tripulazioari hiltzen utzi ondoren, ninfa pila batekin enrollatu ondoren, irlatik ies egin eta beste 1001 abenturen ondoren, etxetik atera zenetik 20 urtetara Ulisesek lortzen duela etxera itzultzea. Eta eskalez mozorrotuta itzultzen da, inork ezagutu ez dezan. Ateneak burutazio hauxe sartu zion buruan Peneloperi. Arkua eta gezia ateratzea, ezkongaiak lehia zitezen. Ordurako, Grezia aro berri batean murgiltzen hasia zen. Orduantxe hasi ziren erresumak sortzen eta gizakia konturatu zen. Boterean egoteko heroi indartsua izateaz gainera, bizkorra eta zentzuduna izan beharra zegoela eta batez ere, amarruak, trampak, engainuak erabiltzen jakin behartzela. Politika arte engainatzailea dela oso garbi jasotzen da Odisean. Badirudi gauzak ez direla asko aldatu ordutik. Ulisesek engainua eta azpikeria eta baita ere trampak erabiliko ditu sortu zaizkion estuasun guztietatik onik ateratzeko. Ulises gezurtia da, trampatia eta pertsona askoren heriotzaren erantzulea. Ez nuke nik behintzat Ulisesekin gaizki konpondu nahiko. Esan beharrik ez dago gizonezkoak direla protagonista ia bakarrak kontakizun osoan. Emakumeak objektu dira, inoiz ez subjektu. Gerra emakume batengatik hasi zuten, baina borroka eta abenturak gizonezkoak biziko dituzte. Eta kasu, kontuz, emakumea emazte zintzoaren paperetik ateratzen bada, ez da pentsatu ere beste inorekin oheratzea. Penelopek 20 urte zitxaron behar izan zion Ulisesi, josi berriz ere, eta urteak ez dira bere alakoan pasatzen. Bitartean, gizona bai, Ulises bai, bera egon zitekeen nahi adina emakumerekin. Hori bai, gero ziurtatuko digu bera beti izan zaiola fidel Peneloperi bere bihotzean. Odisean ere, emakumeen aurkako gorrotoak ez du etenik. Emakume moduan irakurtzen diren Mustroz eta Ziklopez betetako liburua da. Gizonezkoak, eriotzera eramateraino limurtzen dituzten laminak azaltzen dira adibidez, edo Ezila hortzak dituen olagarroa eta Karibdis gizonezkoak galbidera eramango dituen zurrunbiloa. Beno,
Itzul gaitezen arira berriz. 20 urteren ondoren, Ulises Itakara iritsi berri utzi dugu eskalez mozorrotua. Eta oso kezkatuta dago Penelope fidela izan zaion edo ez jakitearekin. Emaztea ez baldin bazaio fidel izan, hile egingo lukelako. Ulises ez da emazteaz fio, baina Penelope ere ez da fio eskalez mozorrotuta agertu den Ulisesekin. Benetan, eskale hori Ulises da. Kontakizunean, badirudi Ulisesek moduren batean Peneloperen leialtasuna frogatu nahi duela, baina azkenean Penelope izango da Ulises frogan jarriko duena. Senarremazteen ohea geratik ateratzeko eskatzen dio Ulisesi. Honek, badaki ohe hori ezin dela dagoen lekutik mugitu, eta ala frogatzen du bera Ulises dela. Ulisesek orduan, zurgin trebe baten gisa, ohea nola egin zuen azaltzen dio, eta oheak dituen ñabardura guztiak kontatzen dizkio. Hori guztia entzutean, Peneloperi belaunak indarri gabe geratzen zaizkio eta esaten dio senarrari. Ez haserretu, Ulises, segituan onartu ezagudalako, norbaitek engainatuko oten induen beldur bain nintzen. Orain argi eta garbi erakutsi dizkidak gure hoek oinabardura guztiak, beste inork ikusi gabeak, nire bihotza eurea duk burdinazkoa baderitzok ere. Ulisesek malkoei eutsi ezinik emazte zintzoa bezarkatu eta negar egiten du. Askoren ustez, horra amaitu beharko luke kontakizunak. Benetako maitasun historio guztien moduan, Ulises eta Penelope zoriontsu elkar bilduta zaudela. Baina ez, etzen horrela gertatu. Serietan bezala, beste denboraldi batzuk behar zituen kontakizunak. Ulises gizon jeloskorra eta gupidagabea da. Gerran emandako 10 urteetan ikusitako odola nahikoa ez nunbait eta Peneloperen ezkongai guztiak akabatzen ditu bere lagunen eta Atenea jainkosaren laguntzarekin. Eta horrek, arazo bat sortzen du. Odisea ez delako Iliada, hemen ez dago hildakoak justifikatu ditzakeen gerrarik. Mendeku gozez, hildako ezkongaien senideak Ulises hiltzeko asmotan etortzen dira. Eskerrak Atenea Olimpotik jetxi eta bakea ezarri zuen. Itakan ez baitzen bestela pertsona bakar bat ere bizirik egongo. Eta horixe da azken gogoeta, jainkoaren esku hartze honengatik izan ezpalitz, gizakiek elkarriltzen jarraituko zuketen. Odisea bake garaian kokatutako poema da, baina gogorarazten digu gu gizakiak ez garela inoiz bereziki onak izan gerra atzean uzten. Hau ikusgela da literatura unibertsalari irekitako gela bat, mundua beste begi batzuekin idazteko, mundua beste letra batzuekin ikusteko.